Ze jolas motak ikusten ditugu. Hau ez bakarrikan psikomotrizidadean, ikusten dut jolas librean ere bai. Eta oso importantea ikustea ze jolasak ediran gehienak eta zer eskaintzen dion aurrari. Sensoriomotorea. Sensoriomotorea zer da? Saltoa gora, jauzi, korrika, horizontalean eta vertikalean. Eta erronkak. Importantea da aurrak behar dituzte erronka berriak. Psikomotrizidade gela ere jarri dezakegu modu batean, baina ere aldatu dezakegu erronka berriak izan ditzaten. Eta esaten dugun bezala, erronkak, saltuak jauziak, zer ematen dio aurrari, bere gorputzaren konsientzia, bere gorputzaren ahalduntzea, eta ahalduntze horrek ere bai, ematen diena da konfidantza, eta autoestima ere bai. Horan, zentzu horretan oso importantea da, izan behar dutela erronka ezberdinak, askeak, eta, bueno, hori. Gero jolas nazpilatxuak, nik uste hori ere importantea, hori asko gustatzen zaie bat abestearen gainean botatzen edo, itzulipurdiak ematen edo, Eta hori ere bai, gorputzarekin badator, gorputzaren konsientzia hartzea eta bizikidetza ere bai. Nun bat mina man, nun mina ez, badakitzango dezula, gehienetan mina hartzen dute, bai, egia da, egin handi batean, baina egiten ez duten enean, mina gehiago hartuko dute. Baina ere bai ikusi, nire gorputzan oraino usten dut ukitzen, bestaren gorputzaren gana noraino zartu naiteken, eta errespetu horrekin jolas parekatuetan, zenbat ez da lanan parekatuak interbentzioak egin behar ditugu, baina jolas parekatuen nazpilatxuetan, Ba ere bai, plazerra hondia ematen diete eta gorputzarekin kontaktu hondia ere importantea da. Gero, esaten genuen bezala, eraikuntza jolasak. Eraikuntzan ere bai, ari dira jartzen, bere espazioa, bere denbora, haren almena, kognitibokin, nola jarria, onunez, hau erortzen da, hau ez da erortzen. Eraikitzen duten guzti hori ere bai. Eraikitzen duten horretan, eraiek simbolikoki gauza jartzen dituzte, eta jartzen duten hori ere bai, beraiek dira. Beraien etxe hori, Beraientzako importantea da, beraiek zerbait jarri dutela berarengan hor. Identitate jolasak, ere bai, txikiagotan, badakizu ez da kuku, atera, hemen nago, ez nago, jolas horiek oso importantea dira. Lehen hezkuntzan ere, badira hor asko, behar handia dutela, horretarako. Jolasteko izkutatzera, ateratzea, saltzea, izkutatze horretan ere bai, helduaren begirada ez izatea, eta zenbait jolasak igual, beste esparru batetan ezin dutuztela egiten ere egitea, kuriosidadea eta interesa eta tikanbidez. Orduan, identitate jolasak eta jolas simbolikoa. Niretzako jolas simbolikoa da, gero eta gehiago ikasten dut eta gehiago maite mintzen hau.